Amurrioko Bainueta kiroldegia, 2017ko azaroaren 19. Nerea Ibarzabal bakarka kartzelako ariketan. Begiak itxi ditut, sudurzuloak ireki, eta orbain bat ikusi dut. Orbain gorri marroixka bat ikusi dut izara zuriaren gainean. Zertan lotxatu ez dudala jakinarren, urduritu eta txiki sentiarazi nau. Emakumetu nauen honek min jasangaitza ematen omen du. Hilean behin burua galtzerainokoa. Nire ama eta ahizpa izango dira orduan horrela bizi ez duten bakarrak. Komuneko apaletako nezeser koloretsua gora bera, nik ez baitiet hilean behin ezer berezirik sumatzen. Haserretu egin naiz iseka egiteko darabilten gelako mutilez gain, inork ez didalako hilekoari buruz benetan eta naturaltasunez hitz egin. Eta kezkatu. Gelako lehenengoa izan naitekeelako. Eta oharkabean galtzak zikintzen baditut denek jakingo dutelako. Eta ez dudalako asmatuko igerilekura noanean tanpoia zulo egokian sartzen. Eta bizitza osoa igaroko dudalako hilero nire gorputzarekin adiskidetu nahian. Begiak itxi ditut, sudurzuloak ireki, eta orbain bat ikusi dut. Orbain gorri marroixka bat ikusi dut izara zuriaren gainean. Eta pentsatu dut telebistako iragarkietako hilekoa zergatik ote den urdina. Zergatik marrazten ote duten lore eta perfume usaiz. Hilekoak hileko usaina dauka. Amabi urte dauzkat bakarrik, dena poza ta azaina, udalekutan apuntatu naiz, udari hartzeko gainan, lotara sartu ta sentitu dut, izara txuri labaina, baina dinaren ordaina, dani beldurtzeko aina. Atzo gauean tripako minak sentitu nituen baina, orain lehen aldiz usaintzen nabil hilekoaren usaina. Orain lehen aldiz usaintzen nabil